kirolari guztien amets txarrena lesionatuta egotea izan daiteke. Eta urteko momenturik txarrenean izan zen niretzako mundiala. Eta horren partetik pixkat tristea izan zen, baina niztut ere kirolari guztiok daukaten haien faseak, eta niztut horri aurre egiteko modua pixkat positiboki pentsatzea da. Zeo zer ikasiko dudala pentsatu nahi dut. Aurten izan da denboraldi osoa egingo nuen lehen urtea. Esperientzia oso ona izan zen, egia izan zen, zu sentitzea profesional bilakatzen ari zarela, pixkat konfiantza handia ematen dizu eta mangei aurre egiteko modua ere aldatzen da, eta niztut askoz gehiago disfrutatzen duzula txapelketatik eta kirolari izateatik. Laso laburrean nire lezitik ateratzea da garrantzitsuena, baina espero dut urteko momentu honean ailegatzea, eta egia esan nizte dut guztiok urduri gaudela, zen izango da lehen urtea norbait klasifikatuko dela olimpiadetara, eta guretzako hori gauza berri bat da eta gauza oso polita, beraz, espero dut behintzat nire maila eman alizatea eta auskalo klase hori lortzea. Lehen txapelketetan aritzen ziren free surfarrak ziren, eta orain nizte dut kirolariak garela. Eta nizte dut beste kiroletatik etorri da jende asko, fisioak, entrenatzaileak eta holako gauzak, eta horrek kirolean pauseu bat aurrera izango dela. Surflaria izatea eta zure kirola mundu mailan pixkat pioneroa izatea horrelako berri on batean harro egoteko modukoa da, eta niztut inori ez diola gauza txarrik ematen, eta niztut kirola pixkat kulturala eta edukazio moduko gauza bat da, eta horrek lagunduko du neska gazte guztiak hori posible ikustea, eta niztut guztiontzako, gizonentzako eta emakumeentzako ona izango dela. Triste izan arren, dirua da gure limitatzen gaituen gauza bat, eta limitazio hori pixkat laguntza kentzen gauza oso garrantzitsua da, eta gero bestaldetik ere sentitzen duzen laguntza lesio batekin edo pixkat orientazioa zuk ez dakizun gauzen askotan, niztut hori oso garrantzitsua dela. Zen azkenean bakarreko kiroletan zaila da erabekia asko hartzea, eta norbait espezialista bada nonbaiten horien laguntza aukitzea niztut oso gauza garrantzitsua da zure karrerarako.